eta ez guluze gorria ez dueletxea gurekin kontatua jarri. Eta azkenan zirudetzen zaigu, eguneko lalagoi honekin, ari da gutaz barretan. Zeba, ze azkenan zerbitzu aurrera datzen dugu. Ez da, hamar pertsona ez ondo nazo batean gaude zortu. Hortan zeiten dugu, askoz lan gehiago, berdina gertatzeko eta gainera, itxaso egun hauetan, adibidez zurela kontaktan, oso zakarra egon da. Eta ba hori, horrekin oso asetea gaude eta ustet guri urlazparen dutela, eta nintan aurrera, ba, bihar, ja gero gaukatu ondoren, jarriko gara asamba bat egingo dugu, ite egingo dugu, eta segura aski beste gotatik bat egingo dugu. Horrela, segura aski igual greba berri ozegu planteatuko, azkenean ikusten dugu hau ez dela bidea, segura aski igual izan daitekela baja voluntaria bat, hori zein gara dut, eta orduan, mendikan hau oste guenetara, politika nortzi oso egotea, azkenean, a ber, horrela hor dago gore ikatu dugu, horrela tartu dugu.